Egun on guztioi, ongietorri Gladysariaren 5. edizio honen prentsaurrekora, eta, ongietorri guztioi, eskerrik asko menegotagatik, eta orain hitza pastuko diot Maite Reizabali, bera aurkeztuko aitigu gorko prentsaurreko hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nerea, mikrofonoa, olatzen zat, barkatu. Eskerrik asko, Nerea. Egunon emate dizuet nik ere bai, mi esker Gladysariaren 5. edizio honen prentsaurrekora ongietorri emateagatik. Eskerrik asko, hemen zaudeten guztiei eta baita etxetik, streaming bitartez jarraitzen ari zareten guztiei ere. 5 urte ez dira alferrik pasa, Gladysariak ibilbide oparoa izan du, urte hauetan guztietan zehar, edo urte gutxian zehar esan dezakegu, eta urtez urte geroz eta interes handiagoa piztu du. Horren adibide da jasotako hautagaitzen kopurua, geroz eta gehiago dira. Sari hau .eus fundazioak eta UPV EHUko Informatika Fakultateak elkarrekin sortu zuten 2021 Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin, eta urte hauetan aurrera egin ahala saria asko indartu da. Aurten gainera pozik esan dezakegu babes sare sendo eta esanguratsua osatu dela sariaren bueltan, Euskal Herriko erakunde garrantzitsuenek bat egin dute helburu honekin, eta horrek berresten du teknologia eta berdintasunaren arteko elkargunea geroz eta garrantzitsuagoa dela gure komunitatean. Prentsaurreko honetan gurekin ditugu erakunde horietako guztien ordezkariak, eskerrik asko guztiei hemen egoteagatik, banan aurkeztuko zaituztek, ezer baino lehen, Olatz Arbelaitz, UPV-HUko Informatika Fakultateko Berdintasun Batzordeko kidea, Olatz eskerrik asko, Lorea Arakistain, .euseko Marketing eta Komunikazio zuzendaria, Nerea Isasi, Gipuzkoako Foru Aldundiko Berdintasuneko zuzendaria, Miren Elgarresta, Emakundeko zuzendaria barkatu, Iker Usabiaga, Danobateko Gestio Sozialeko zuzendaria, eta azkenik hemen nire ondoan Nerea Enbeita Euskaltel Fundazioko zuzendaria. Eskerrak baita ere, hemen gaurrez dauden arren, EITB taldeari aurten proiektuarekin bat egiteagatik. Orain banan hitza emango dizuet, hemen zaudeten erakundetako ordezkariei, eta Olatz Arbelaitz, UPV-HUko Informatika Fakultateko Berdintasun Batzordeko kidea, zurekin hasiko gara. Ezer baino lehen, Olatz, sariaren testuingurua eta unibertsitatetik egiten duzuen irakurketarekin hasiko gara ondo baderitzozu. Eskerrik asko, Maite. Esango nuke testuingurua nabarmena dela gizartean, ez? Hain zuzen ere, gaur egun, bagoaz nahita edo nahi gabe gizarte digital batera, ez? Eta teknologiak zer esan handia daukan gizarte batera. Eta benetan hor sortzen diran soluzioak edo denontzat izatea nahi baldin badugu, ez? Beharrezkoa izango dugu soluzio horiek irudikatzen ditugun taldeak anitzak izatea, eta bertan denetarik egotea, ez? Gizon, emakume eta arraza desberdinetakoak, eta bar. Hori da nahiko genukena, baina, esan dezun bezala, ni Informatika Fakultateko irakasle naiz, eta errealitatea benetan oso desberdina da. Ze hori izateko, ez, beharrezkoa izango litzateke, esparru teknologikoan formatzen diren emakumezkoen kopurua handia izatea, edo behintzat gizonezkoekin parekatua izatea. Eta hori zoritxarrez ez da horrela, ez? Naiz eta hobetzera, ez? Pixka bat hobetzen ari gean azken urtetan, eta hobetzera egingo duen itxaropena dugun, ez? Baina uste dugu, horri aurre egiteko behar direla estrategia asko, ez? Eta estrategia horien barruan txertatzen dugu Gladys saria, ez? Azken finean, horri buelta emateko beharrezkoa izango da neskatoek haien burua irudikatzea, ez? Informatikari gisa, eta Gladys sariaren bidez guk
eman nahi dizkiegu erreferente berriak. Ez, hoien artean, sariak Gladys del Estal izena du, izan ere, Gladys bera izan zitzekelako gure lehenengo erreferentea, ez? Gladys bera informatikaria zen, naiz eta ezagunagoa zen, ez? Ekologia munduan eta nuklearren aurkako porrokan aritu zelako, ez? Baina hiltzuten unean, lan egiten zuen Donostian zegoen konputagailik handienetako bat programatzen, ez? Hemendik urte batzutara irudikatu genezake Gladys hori Donostian jarriko den ordenagailu kuantiko hori programatzen. Beraz, uste dut, testuinguru horretan, referente berriak eskaintzea ekarpena izango dela. Eskerrik asko, Latz. Lorea, orain zurekin jarraituko dugu, Puntu.eus fundazioaren izenean hitz egingo duzu. Aipatu du, nondik sortzen den, edo zein den pixka bat testu ingurua Latzek, baina zure kasuan, 5 urte hauetan, zer bilakaera izan du sari honek? Bueno, 5 urte pasa dira eta 5 urte izan aldira asko eta gutxi aldi berean, ez? Niri posandia ematen dit, ikustea 5 urte hauetan sariak alartu duen sendotasuna. Sendotasuna bi zentzutan. Alde batetik argazki honek irudikatzen duen sendotasuna, gero eta jende gehiago gaude argazki honetan, gero eta erakunde gehiago, eta eskerrak aurten bereziki Euskaltel Fundazioari bat egin duelako proiektuarekin, eta baita EITB taldeari ere horrek laguntzen du, ez? Alde batetik erakunde oso ezberdina gara, sektore oso ezberdinetan lan egiten dugunak, baina behar bera identifikatu dugunok. Eta elkarrekin lan egiteak estrategia horietan, nik uste dut lagunduko diola gizarte honi, nahi dugun gizarte, irudikatzen dugun gizarte hori lortzen lagunduko digula. Eta gero bestetik sendotasuna, sariaren beraren inpaktuan. Garrantzitsua hori direlako, ez? Aurkezten diren hautagaiek, saria jasotzen duten emakume horiek, sortzen ditugun erreferente horiek dira garrantzitsuak, eta ari gara gero eta jende gehiagoren garena iristen. Ez da erreza, norberak bere burua horrelako sari batera aurkeztea, ez da erraza sinistea sari hori merezi dozula, baina apurka ari gara sinesta arazten laguntzen ere emakume horiei Gladys saria merezi dutena. Iazkoa izan zen, inflexio puntu bat ere izan daiteke, detektatu genuelako zaila zen emakumentzat euren burua horrelako sari batera aurkeztea, eta asko erreztu genuen prozesuan. Hau da, nola aurkeztu. Eta ordutik, hau da, asko erreztu genuen 3. bat aurkezteko aukera hori, hau da, lagun bat, familia arteko bat, lankide bat aurkezteko aukera, eta horrek izugarria areagotu zuen parte hartzea. Orduan ikusi genuen, danok ezagutzen dugula Gladysen bat, danok dauzkagu Gladysak inguruan, eta horrek lagundu du saria sendotzen ere. Norbaitek aurkeztu nahiko balu, norbaitek 3. bat, esan duzu, lagun bat, senitarteko bat, lankide bat aurkeztu nahiko balu, zer egin behar du aurkezteko? Gero eta errazagoa da. Gladysaria.eus webunea hor dago, eta hautagaitza bertan aurkeztu behar da. Hau da, norbera bere burua aurkeztu nahi badu, bertan aurkeztu dezake bere burua, eta bertan hautagaitzari laguntzen dion dokumentazioa aurkeztu izan kurrikuluma, motivazio gutuna, hau da, lagungarri izan daitekena epaimailarentzat. Eta 3. bat aurkezteko aukera webunean bertan dago, beste atal batean, eta horrezkatzen den bakarra izen abizen bat, eta datu batzuk, eta ondoren gu jartzen gara harremanetan pertsona horiekin informazioa gehiago jartzeko. Eta hori da sustatu nahi dugun bide batez, publiko orokorra ere gonbidatzea aurkeztera jendea, eta horra adibidez hor kokatzen da EITB-rekin abiatutako lankidetza, EITB proiektura batu izana, EITB taldean kanpaina bat egingo delako jendeak bere burua aurkeztu dezan, edo lagunak, familiatartekoak, enpresak, lankideak aurkeztu ahal izateko. Ados, eskerrik asko. Eta, epea, ekainaren bata. Hau da, hautagaitzak aurkezteko ekainak bata baino lehen. Eta ekainak bata barne. Oso ondo, eskerrik asko Lorea. Nerea Isasi, Gipuzkoako Foru Aldundiko Berdintasun Zuzendaria, zurekin jarraituko dugu. Erreferenteak aipatu ditugu, erreferenteak behar dira.
Bai, hori da, Maite. Gladisaria urtero aukera bat da emakume informatikarien lanari eta berritzailetasunari baita ere ikusgarritasuna emateko. Lehi honek lanaz gain emakume hauen konpromisoa, adimena eta ausardia ere erakusten du. Ikusi ditugu aurreko urteetako emakumeak, ez? Eta beraiek egin izan duten lana eta izan duten bizitza ere, ez? Lan munduan. Historian ikusi dugu erreferenterik ez dagoenean, bokazio asko piztu ere egin gabe itzali egiten direla. Horregatik da garrantzitsua sari hau. Emakume ekintzaile eta eraldatzaileak aitortuz, beste askok ere beren burua irudikatzeko aukera izan dezaten. Baita oraindik emakumeak gutxiengo diren eremuetan ere. Gaur egun, aro teknologiko berri baten atarian gaude, adimen artifizialak eta konputazio kuantikoak mundua eraldatzeko potentzial izugarria dute. Eta une historiko honetan Gipuzkoak munduko ordenagailu kuantiko bakanetako bat hartuko du laster, dano dakigun bezala eta ja iragarri da bezala. Gure lurraldea erreferente izango da eta horrek aukera berriak ekarriko ditu, emakumeentzat baita ere. Baita erantzunkizun handia ere, emakume gehiago prestatzea, inspiratzea eta erreferente bihurtzea sektore berri honetarako. Eta espero dugu benetan sari hau bide horretan ekarpen esanguratsua egitea, sari honek, barkatu. Eskerrik asko, Nerea, Miren Elgarresta, emakundeko zuzendaria zurekin jarraituko dugu, eta zure kasuan galdetu nahi nizuke zein norabidetan egin behar dugun lan emakumeek teknologian duten presentzia areagotu dadin. Eskerrik asko, lehenik eta behin sari hau bultzatzen dezuen erakundeak eta nik uste eskerrak eman nahi dizkizuet, zientzia eta teknologia mundu horretan emakumen ikusgarritasuna laguntzea ezinbestekoa iruditzen zaigulako emakundetik. Eta garrantzitsua da, batez ere, neska gaztek erreferenteak izatea eremu honetan, izan ere neskek euren ikasketak erabakitzeko orduan, oraindik ere jasotzen duten mesua zera da, ez? Zientzia eta teknologia mundua gehien bat gizonei dagokiela. Oro har neskak, nagusi diren ikasketak, gizarte emakumei historikoki lotuta egon diren rol eta estereotipoekin lotuta daude, hala nola, hezkuntzarekin eta zaintzarekin, eta nolabait enpresa, industria, teknologia, zientzia ikasketak, oraindik ere hein handi batean nagusiki mutilentzako diren aurreiritzia existitzen da. Eta nolabait geure buruari galdetu behar diogu beraz, gaur egungo gazteek benetan askatasun osoz erabakitzen aldituzten euren ikasketak. Eta hori da galdera, ez? Argi dago, oraindik sexuen araberako rol eta estereotipoek eragin handia dutela honetan. Eta neskentzako ikasketa mota batzuk eta mutilentzako beste batzuk dauden sinesmen horrekin bukatu beharko genuke. Sari honek, nik uste dut, bide horretan laguntzen du. Creo que con este premio damos un paso hacia la visibilización y al prestigio de las mujeres que trabajan en el mundo de la ciencia y la tecnología y creo que es algo imprescindible para que las nuevas generaciones de mujeres tengan referentes a las que poder imitar. Tenemos que tener en cuenta, además, que junto con la necesidad de contar con modelos y referentes, es necesario que las niñas y las jóvenes encuentren en su entorno un refuerzo de sus perspectivas de éxito en este mundo. Y en ese entorno se encuentran el profesorado, las familias, las administraciones y todos los agentes socializadores que las rodean y que debemos aportar en la construcción de este entorno facilitador que les muestre que el mundo de la ciencia y la tecnología también es para ellas. Aunque debemos tener en cuenta también que la brecha de género en el ámbito de la ciencia y la tecnología no se limita únicamente a la menor presencia y visibilidad de las mujeres en este ámbito, sino también porque existe una concepción aún androcéntrica en el mismo. De ahí la necesidad de un cambio de paradigma para lograr que la incorporación de la igualdad se haga de una forma sistémica.
Eta bukatzeko, eskerrik asko, bai Gladysari antolatzen dezuen Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateari eta .eus fundazioari eremu honetan egiten dezuen aleginagatik. Mi esker zuri Miren. Eta orain hitza emango diogu Iker Usabiagari, Danobat Grupeko gestio sozialeko zuzendariari. Industria ikuspegia lantzen duzu ezuek, zergatik da beharrezkoa emakumeen talentu digitala sustatzea? Bueno, egunon, lehenegotan behi, ez da. Ni datu batekin eta gogoeta batekin hasiko nintzatek, ez da. Gurean plantilaren 15% baizik ez dira emakumezkoak. Eta datu hau ez da nahikoa, eta horrekin konpromesu formala daukagu Danobat grupen, ez da. Jakin badakigu kontua ez dela soilik zifrak edo araudiak betetzea, baizik eta gure erakundeko arlo guztietan emakumeak erabat garatu eta garatu alizateko inguruneak eraikitzea. Hala ere, gure borondatea ez da nahikoa izango, gai honi buelta eman alizateko, ez da. Horregatik, hori lortzeko, funtsezkoa da emakumeen artean esten bokazioak sustatzea. Kontestu honetan, Danoa Group osatzen dugun pertsona guztien ordezkari gisa, eskerrak eman dizkiet UPV-HUko Informatika Fakultateari, .eus fundazioari, Gladysariari, edizio berri honetarako beste urtebetez gurekin izatearik. Eskerrak eman baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiari eta sari honek gero eta aitorpen publiko handiagoa izan dezan laguntzen duten gainerako erakundeari. Enpresak, erakundeak eta gizartea oro har helburu berean lerrokatzen garenean errealitateak eralda ditzazkegu eta aukera berriak ireki guztiontzat. Ez dut uste oker nagoenik esaten badut gaur hemen gauden guztion sentsibilitatea este marloa berdin zaleago bat sustatzea dela, ezta. Danoa Grupen Gladysariak bere lehen ediziotik babesten duen honetan, uste dugu funtsezkoa dela emakumeen talentu digitala eta belaunaldi berriek STEM arloekiko duten interesa bultzatzea. Makina erramintaren eta fabrikazio aurreratuaren sektorean ditugun erronkeri erantzuteko. Badakigu berrikuntzak eta garapenak ezin ditugula talentua alferri galdu, genero oztopo edo estereotipoengatik. Uste dugu emakume gehiago alor horietan mobiltzeak bultzatzen ditugunean, industria eta teknologia sarea aberasteaz gain, etorkizuneko belaunaldientzako aurrerapen ondarea ere eraikitzen dugula. Horregatik, fabrikazio aurreratuaren digitalizazioa bultzatzen lagunduko duten, gero eta profil femenino gehiago behar dituen industria inguruneari dagokionez, saria jaso dezaketen emakume guztiak animatu nahi ditugu hautagaitza bidaltzera. Ez da ahaztu behar sari hau lorpenak aintzestetik eta saridunen karrera bultzatetik haratago doala. Saridun bakoitza ispilua da eta beste gazte batzuk ispilu horretan islatuta ikusi daitezke. Eta haiek ere bide berari jarrai diezaioketela jakin dezakete. Izan ere, esparru horietan beste emakume batzuk aintzatesteak ateak irekitzen ditu eta hesiak suntsitzen ditu. Izan ere, saridun bakoitzaren atzeko istorio bakoitza mezu indartsua da gaur egun etorkizuna erabakitzen ari diren neska eta gazte guztientzat. Ni esker da hori. Eskerrik asko zuri, Iker, eta azkenik Nerean Beita zurekin amaituko dugu. Euskaltel Fundazioko zuzendaria zara, etorkizun digitalarekin loturiko proiektuak babesten dituzue, eta aurten lehen aldiz Gladys saria babestuko duzue. Zergatik egin duzue bat? Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, eta batez ere .eus fundazioari eta UPV-HUko informatika departamentoari onelako ekimena sustatzearren. Gu badakigu denok teknologiak mundu aldatu duela, eta baimenik eskatu gabe aldatu du gainera. Euskaltel Fundazioan 25 urtetan era guztietako ekimenak sustatu eta lagundu ditugu, STEM ezagutza belaunaldi berrietara hurbiltzeko. Jakimina, pentsamolde kritikoa eta sormena bultzatuz. Baina STEM bukazioak sustatzea ez da soilik etorkizuneko profesionalak trebatzea. Gaur, konfiantza ereitea, galderak, ideiak eta ametsak dituztenak ahalduntzea ere bada. Guk, Euskaltel Fundazioak, hortxe egon nahi dugu. Etorkizunari argi egingo dion txinparta pizten. Badakigu bokazio zientifikoak eta teknologikoak ez direla zoriz jaiotzen.
Adin batzuetan dana dala posible. Galdera bat edo zalantza bat bokazio bihur daiteke. Norbaitek inspiratzen zaituenean pizten dira, norbaitek zugan sinesten duenean, edo norbaitek mundu hori zurea ere izan daitekela esaten dizuenean, ez? Harreman horrek, kontatu horrek, dana alda dezake, eta hor ere egon nahi dugu, fundaziotik. Etorkizun hau, ekitateren ikuspegitik landu behar dugu. Aniztasuna aurrerapen eragilea dela eta ezagutzak ez duela generorik badakigulako. Luzaroegi emakumeok lekua eskatu behar izan dugu. Laborategietan, ingenieritza-geletan, startupetan, batzarraretoetan, beste begi batzuekin diseinatutako mundu horretan, emakumeok desberdin begiratzen ikasi genuen. Badakigu genero arrakalek hor jarraitzen dutela. Sektore askotan, emakumeek talentoa gutxietxi ikusezin bihurtu edo baztertu egiten da oraindik. Baina beste zerbait ere badakigu. Gu gabeia da ez dagoela etorkizunik. Emakume bat teknologiaren arloan sartzen denean, haren bizitza aldatzen da. Baina asko sartzen direnean, industria oso aldatzen da. Horregatik fundazioan esku hartzen dugu, ezten bokazioak nesketan ereitea ez delako etorkizunaren aldeko apostua soilik. Horretaz gain, hezkuntza eta gizarte justizako ekintza batelako. Ezinbestekoa da elkarrekin alegintzea, referentziak sortzen, bideak irekitzen eta imaginarioak zabaltzen. Neska eta emakume gazte bakoitzak beldurri gabe aukeratu dezan. Mugari gabe amestu dezan eta lekuz kanpo sentitu gabe ikas dezan. Zientziak ere aniztasuna behar du eta etorkizuna justago izango da elkarrekin eraikitzen badugu. Gaur bertan hasita. Gladysariek eredu gisa, emakume teknologoak aitortzen eta saritzen ditu. Eta ekimen horren eta honelako antzekoen bidez, ehunka neska eta emakume gazteri laguntzen diegu eusten unibertsoan lehen aldiz murgiltzen direnean. Horretarako lehen pertsonan hitz egiten duten erreferentziak erabili behar ditugu. Posible dela erakusten dute teorien beharri gabe, erreferentziak ez baitira asmatzen, erakutsi, ospatu eta ugaritu egiten dira. Zientziaren, teknologian eta ekintzailetzaren bitartez mundua eraldatzea amesten dutenei, eralda dezaketela jakin dezaten nahi dugu, eta eraldatu behar dutela. Ez gara inklusioaz ari keinu simboliko gisa, justiziaz, orekaz, ikuskeraz ari gara. Iraultza izil batez dagoeneko abian da, eta ez da atzera egiteko asmorik. Etorkizuna ez da neutroa, etorkizuna gurea da. Eskerrik asko Nerea. Eta honen bestez amaitu dugu prentsaurrekoa, eskerrik asko berriro ere denoi, zuen hitzengatik. Oreka eta justizia aipatu zu, Nerea, eta zure hitzak hartuko ditut berriz ere gogorarazteko, hautagaitzak aurkezteko epea zabalik dagoela. Hautagaitza hoiek 3 bikoitza gladyssaria.eus webgunean aurkeztu daitezkela. Parte hartu dezakete 2025ean gehienez 40 urte dituzten emakumeek, eta proposamena norberak, edo Loreak esan bezala, 3. batek egin dezake. Hautagaitzak aurkezteko epea, berriro ere gogorazten dugu, ekainak batean amaituko da, ekainak bat barne, eta mesedez animatu nahi zaituztegu inguruko emakume gazte teknologoak proposatzera, edo zeuen buruak proposatzera. Erreferente zarete, erreferente berriak behar ditugu, eta ziur gaude guztioi bururatzen zaigula norbait geure burua ez bada. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Listo, ezta? Primera.